Nolako gero ikusten zu Ibarran? Bueno, nahiko polita. Uste gendu baino bia. Eguraldia pixkat... Bueno, eguraldi eunoitan nahiko bero pasa deuta, oain pixka preskatu eta ondo guztua gaude. Zenbat urte daramatzu zuzuko lako gauzak prestatzen? Ni damazkit ja 42 urte. 42 urte ja jartzen hau. Esperientzia ja, badakazu? Baina, esperientzia nahikua. Baina beti lanen. Eta beti tomatea eta piparra jartzen dituzte edo? Bai, beti piparra, bueno, lehen itxegen duen tomatia eta piparra, baina vinagretan, no? Hain gio, azkeneko, urtetik honea ja seginen ja prejituta eta prestatzen. Jendeak zesate izu, nolako harrera izan du, onak, ala txarrak daude? Ez du ez ezaten, jan itxegu eta alde eta berriz eskatu. Orduan onak ongo dira. Hor jateko ez dago krisis handik. Eta debaldekoa da honen gutxiko handik. Zenbat kilo ekarri dituzute Ibarreko jendentzat? Bueno, tomatia ekarri txegu ia 300 kilo. Eta piparra prejitzeko berdetan ia 160 kilo. Eta asko kostatu zaizu hau dena jartzen? Hombre, goizetik hasi gehiago behatzitan prestatzen, baina, bueno, giro hona izatea, guen arten da, 20 laun gaude hemen da, bueno, nahiko kontento. Nungo azazu? Ni bizinez behazainan izate soñatikoa naiz. Eta nolatan etorri zara Ibarrara? Lagun batzuk ikusteko animoz, hemen juntau geha, egun polita dala esan digute, eta piparra jatea. Eta zer aurkitu ez du, zer daude, piparrak eta tomatea eta zer bai gehiago? Sorprendente izan da, tomateak eta txoixu eta olaotean, uste nun piparra bakarrik anguzia da. Bai. Eta zen bozko dago? Zoragarria, oso goxua. Oso goxua dare. Eta gero beste zerbait egiteko asmoz, edo nola jarraituko duzu? Baitea jungo geha bazkaltzea, alkaraz bazkaltzea. Jaguan.